Euren iritzia jakin nahi dugu, nekazarina abeltzaina eta Pello Sarratea, almandozko abeltzaina da. Egunon, Sarratea jauna? Egunon. Egoera honetara iristeko, ze pasada? Bueno, pues, pastu dezu kontatu duzune pixket, gure produktuen prezioak berdin segitzen dutela azkeneko 20-30 urtetan eta gauz horiek, edo elikagai horiek produzitzeko kostuak, pues, badazi etengabe goiti, eta instituzio berdinek pues, ez dakute kasu ikiten eta ez dakute lagundu nahi orai arte benpin. Eta ja, alegatu gara puntu batera, pues, ja nazkatu gaudela, asertu gaudenak, eta ez badugu denek protesta egiten, pues, hola segitiko du egoera honek. Ulertzen da beraz, bitartekariek eta distribuzioaren bukarako kate horrezuei gutxiago ordaintzen dizuela zuen produktuarengatik. Baina egoera horretara, zergatik eta nola iritsi gara? Nola estutu zaituzte eta hainbeste ba, merkeago saltzeko? Pues azkenian horiek dute inderguzi, horiek dire multinazionalak, horiek dira hundik eta gu gara pues, ekoizle txikiek, orduen. Azkenean bitartekariek eta industriak du botere gehiena eta pues, zaila da guretako pues, gure produktuek defenditzia. Eta gero erran barra dago ere bai, pues, Europak akordioak itentuela, akordio internazionalak itentuela ibertze herrialdekin, adibidez ganden urtean intzuen Amerika Latineko Mercosurrekin, pues, Hoiek produzitzeko orduen haize koste baxuago dute eta kartzen duzte pues, Europara hoien produktuak eta guria gelditzen dire pues, hemen pues, ikuluetan edo baratzetan eta ez dugu hoien kontra konpetitzen al haize prezio baxuago dutelakoz. Ordan ulertu genezake merkatuan eskaintza askoz ere zabalagoa dela zuen produktuez gain badaudelako kanpotik eta urrutitik datosten beste produktu batzuek ere eta horrek prezio nolabait ere jaitsi egiten duela eta bertako produkzioaren kaltetan datorrela. Bai, kaltetan datoz, eta guk estatu mailatik eta Europa mailatik exigitzen dakute baldintza unitz betetzia eta inspekzioak eta denak pasten dakute. Eta, pues, adibidez, errandatzuten bezala, Amerika Latinan, pues, ez dakigu langileen lan baldintzak ere nolakoak izin diren, ez? Seguraski, bueno, seguro guriak baino haize txarreago direla. Eta hortan dute horiek beren bentaja, balioaren kate hori nolabait ere beraz gainbehiratu beharra dago, ze esaten dizu adibidez Nafarroko gobernuak, Espainiako gobernuak, Europara begira ere, arauak eta jarri ditzaketenek, ze konponbide erakusten dute, izan ere atzo Jose Maria Ayerdin, Nafarroko gobernuaren kontseilaria, zuen aldarrikapenen alde agertu zen behintzat. Bai, bueno, partido politiko guziek alde atratzen dira, baina horrekin ez da nahikoa guk usiartio ekintzak hartzen duztela eta gauzek aldatzen hasten direla, pues ez gara gelditiko eta ez gara xildu behar. Hitzekin bakarrik ez gara konformatzen. Eta zein da konponbidea baina? Lege bidez dator konponbidea, diru laguntzen bidez dator konponbidea, zu ez eskatzen duzu ez zehazki? Konponbidea, pues, Europa mailatik adibidez, pues, akordio horiek aldatu edo kendu behar direz, eta ez beti gu gara lehenengo sektorea da paganoa dena edo kaltetuenak beti gu gara, eta estatu eta Nafarroko gobernu mailan pues, eskatzen dugu presupuestoak altuago izetia. Batez ere, haunitz solasten da despoblazioi buruz, baina azkenian nekazarik eta beltzaina gara pues, herrietan jendia finkatzen duena, ez? Ez da pertsona bati adibidez ez dakit norbait mediku bet edo hileapan indegi bet erekitzera ez da torri behar. Abeltzainak eta nekazari gara lehenbizkoak gaten garenak herri horiek betetzera pues, lurretik bizi garelako. Eta gero inbar dena da pues, industria, distribuzioa eta ekoizleen tartean oreka bat biletu. Bakotxak bere erena edo 130 eman behar du, azkenean guk gure ikuluetan eta nekazariek beren baratzetan denbora aixe gehiago edo denbora luziagoan ematen dugu sakrifiketzen eta esfortzu betiten gure produktuak produzitzeko, eta aldiz distribuzioan, pues, nik nire adibidea ematen aldatzu, eta aragie horien eskuetan egoten alda gehienez 5-10 egun, bertzena usteltzen da. Eta nik adibidez txekor bat edo aratxe bat ekoizteko behar dut urte bat hasi eta gizendu arte. Eta hortaz aparte, haurdunaldia ere, pues, kontatu behar da, behiak bere sabelian aratxe hori 9 hilabetez ematen du. Orduen ia dire 2 urte, ni hemen lanian nago esfortzu bet iten dut, ia 2 urtez eta distribuzioak, pues, ertun datzuten bezala, 5 egun, aste bat, 10 egun berdin zait, haize denbora gutiagoan argi eskatzen du pues, produktorrei irten bide bat matia. Ordan ondo ulertu baldin badizut, justuena litzateke zuen ustez,
erena ekoizlearentzat izatea, beste eren bat banatzailearentzat izatea, eta azkenengo eren bat saltzen duenarentzat. Horrekin konforme zinatekete? Bai, hauni itzobetuko zuen gure errentagarritasunez. Eta zorai ez dakit... Eta gaur eguneko zenbait jasotzen du ekoizleak, Sarrate jauna? Ekoizleak, ez dakit justo erten zenbat jasotzen duen, badakit bakarrik garestitzen dela, dependitzen du pixket produktuan, baina badire produktuak gure ustiategetetik atratzen direnetik dendetara gaten diren artio, edo kontsumitzaileraino iristen den artio, prezioa 1.300, bertze batzuten 400, edo 1.800 arte igotzen dela. Eta hori hauniz da azkenean. Horrek abilatu behar dela orduan azkenean, eta ondo diozu. Gainera, zuek 2 urteko lan bat egin behar baldin baduzue, gero banatzaile eta saltzailearen eskuetan 50 egunetan produktu hori egoteko bidezkoa dela dirudi gainera eskatzen duzuena. Pello Sarratea zuen egoeraren berri jakin nahi genuen, eta argigarriak izan dira benetan emandako datu guztiak. Eskerrik asko beste arte. Eskerrik mila zuei.